Euskalgintza ere aldatu alda Laba bezalako elkarte berriekin? Bai, ez bakarrik Laba bezalako elkarteekin, baina Euskalgintza oro har urte batzuk badira, ez? Sumatzen dela hor bai adibidez, ez dutela balio lehengo diskurtsoek edo behar bada beste molde batzuk hobesten direla gaur egun eta bueno, bai, aldatu da eta aldatzen ari da eta hoberako ere bai, eta bueno, da gero daude beste gune horiek, ez? Laba bezalako guneak beste modu batean ere ari direnak, eta ez bakarrik Iruñan, Nafarroa osoan ere badira beste lako elkargune batzuk eta adibidez Herrigoraren harira. Jon Celestino horreko batean kate begi ez, mintzatzen zen da kateari jartzea beste kate begi bat, alako elkarrizketak eta honetaz ari ginela. Azkenean non baitetik gatoz, ez? Eta hori edan dugu eta hori hartu dugu eta horregatik gaur egun gaudegu eta horregatik ere Laba bezalako proiektuak sortu ahal izan dira, ez? Lehenago bazegoelako eta ematen du orain Nafarroan ezakitez, ekialdea eta alako mezuekin edo ezakitari garela magia egiten edo txisteratik ezakitzera atera dugula eta ez da horrela, ez? Aurretik bazegoen lurra landu hain zuzen orain hazi ahal izateko zerbait, ez? Eta beraz bazegon horre zerbait eta orain ari dira kimu berriak ateratzen eta kimu, forma diferentetako kimuak, eta nik uste badagola, gainditu direla gauza batzuk, ez dela igual gaur egun Iruña batean ez da inbeste zalantzan jarriko proiektu bat euskaraz bizi nahi duena, ez? Aldarrikatzetik harago, baina horrek ez du funtzionatuko beste eremu batzuetan eta ez du funtzionatu behar gaur egun, esan nahi dut. Eta ez du funtzionatuko, holan aplikatzen baldin badugu eta zuzen behar dugu tokian tokiko proiektuak eta atako direnak tokiaren beharretatik eta egoeretatik ere bai, eta bueno, horra nik uste sareago ari garela eta hoxe, nahi baino motelago ere bai batzutan, baina bueno, perspektiba gehiago dutenek esaten dute, eta esaten badute aldatu dela eta gauza batzuk ongi egiten ari direla. Lurra eta zia eta loratzen ari dira hainbat gauza asko aipatzen da musika, Iruñerriko estena nola loratzen ari den azken bolada honetan, seguru asko ilustrazioan ere bizitzen ari da horrelako zerbait, baina akaso ez da horren beste aipatzen edizioan gertatzen ari dena, izan ere erretiroa hartzen ari dira hainbat gizonizko editore eta lehen lerrora salto egiten ari zarete, hainbat emakumezko editore gazte, Anes Laba zure lankidea, Usu Errazkin Ereinen, zer gertatzen ari da hor? Bueno, alde batetik esanen nuke gauza natural badela, argitaletxeek 35 urte badituzte, batzuek bintzat, 35-40 urte, beraz, releboa tokatzen dela, ez, orain tokatzen da. Eta gero, emakumeak sartzea, ere, esaten nuke, gizartearen joerarekin bat datorrela, ez, eta pixkat, kontua da, aipatzen dela, emakumeak edizio gintzan, eta ez izanen balitzu bezala, lehen ere, zeuden batzuk, horran Txinemendi Zabal edo, adibidez aipatzen aldugu, baina, ez dakit, iruditzen zait, nabarituko dela partez, ere, ez igual hainbeste produkzioan, nabarituko da adibidez egiteko moduetan, iruditzen zait, asko jotzen zan lehen argitaletxe bat, editore bat ez, eta lotura horri eta editorea zan argitaletxearen irudi eta eledun eta dena ez. Eta oso gauza, proiektuak ere baziren, asko sortu ziren oso proiektu pertsonal modura. Eta orduan, logikoa da ere, pixkatez lotura hori egitea iruditzen zait, gaur egun, pixkat sortzen ari dela, gauza koralago bat. Eta egiteko moduetan nabarituko da pixkat ere ez bakarrik
emakume aipatutako izen hoien presentzia, ez, argitaletxeetan, baizik eta, bueno, bide bat egin dugu, mugimendu feministak ere bide bat egin du, eta ez alferrik.